Bueno, badakizue moduan, Euskal Herriko epaitegi nagusiak duela hiru aste bertan bera utzi zuen Bilboko udaletzeak apoan egindako aldaketa, hain zuzen ere kultu zentroen inguruan hitz egiten zuen aldaketa hori bertan bera utzi zuen. Zergaitik, orduan egindako parte hartze prozesua, ez nahikoa izan zela erabaki zuelako, ez? Bueno, hortik aurrera zer den gertatu dena, udaletzeak PNV-ek prozesua berriro hasi duela eta prozesu hori bi elementutan oinarritu duela. Alde batetik panfletotxo hau da Bilboko EAJ-arentzat parte hartzea, eta gero bestalde batetik, ilak 18 egingo den, konfesio erlijioso ezberdinekin egingo den bilera ireki bat. Bilera ireki horretara EAJ proposamen zehatz batekin joango da. Eta hasteko iruditzen zaiguna da, ez daukala ezankarik ez bururik jada duela hilabete batzuk egindako proposamen berdinarekin joatea. Gaur iria holku batzordea izango dugu, eta, esan beharrik ez dago azalpenak eskatuko ditugula gai honen inguruan. Zergaitik, iruditzen zaigulako prozesu hau berriro abiarazteko PNV-ek ezarri duen parte hartze prozesua adar jotze bat dela. Enberez, eta dakizuen bezala, hiri aholku batzordea da hirigintzaren eremuan parte hartze prozesuei zilegitasuna eman beharko liokena. Beste kasu batzuetan, adibidez, Zorrotzako puntan edo apoaren prozesu osoan parte hartze mekanismoak hiri aholku batzordetik pasatu eta bakoitzak gaiaren inguruan gure iritzia eman ahal izan dugu. Kasu honetan ez, eta gainera esan behar dugu, adar jotze bat deritzogula ezarri dituen bi mekanismo horiek. Panfletutxoa eta bilera irekia. Eta zerraitik, berez legeak esartzen duelako, jendeari eskumena eman behar zaiola, hainbat proposamenen inguruan erabakia alizateko, ez? Eta ez daukalako inungo zentzurik, EAJ-ia da duela urte terdi egindako modifikazio berdinarekin aurkeztea inungo eztabaida publiko ireki gabe, ez? Eta inungo bitarteko gehiago eskaini gabe. Adibidez, ze bitarteko, bere garaian biltzen ziren erlijio ezberdinetako ordezkariak, diversitatearen mailan deitzen zena, eta hori izan daiteke beste bitarteko eraginkorrago bat, ez? Guk ikusten duguna da, eta sententziak agerian utzi zuen, gai honen atzean askatasun erlijiosoaren aurka joan daitekeen aldaketa baten aurrean gaudela, eta horregaitik parte hartze prozesua modu eraginkor eta serio baten bidez egin behar dela, hori da jokoan dagoena, jokoan dago Bilbo izatea Euskal Herri mailan askatasun erlijiosoa mugatzen duen lehen hiria, eta horregaitik pentsatzen dugu EAJ-ak serioki hartu behar duela parte hartze prozesu hau, eta benetan tresna eraginkorrak bideratu behar dituela eztabaida hau aurrera emateari begira. Deigarria da, guretzako dudarik gabe, EAJ bestelako alderdi eskuindarrak baino haratago joatea, kasu honetan adibidez. Deigarria eta guretzako onartezina. Horregaitik, ezinbestekoa da, aldaketa honekin aurrera jarraitzeko asmoa badute, parte hartze, eraginkor eta integrala bideratzea erlijio ezberdinak darabilten pertsona edo taldeen artean.